Osten dabe gaurko ilorretan. Herri bat josi, bandera bez, josi eta josi. Urtetan zehar hainbat zaio izan ziren antzinako askatasuna berreskuratzeko, baina behin eta berriz agintariek muzin egiten utzien halako eskaerari. Handik urruni biliarre, barrura zartu zaidana, arrestero zaietan, nabilkidan erreka, neure betetako giztenen, neizten didan bakarra, Hau libre izan gura ez dauen pertsonarik, herririk edo naziorik. Kampaina haude, galdetu ezkero, seguru gura leukela solpe. Bandera be, zer da hainzeirik ez da bilenean, trapu bat. Eta ilorretarrak be, alantzik behar eban, libre eta hainzeta. Dantzarian lez. Oraintze puntapizioa, oraintze grabileta, oraintze hartuak gora, oraintze eskuen klatka, libre eta haizetara. Begira, kea da Bajoren bandera nagusia. Horitze idatioan, Diazora Zarrinandia ilorretarrak. Eta geure, bat gatoz, gure errekideagaz. Itxasurutz begira, kea da Bajoren bandera nagusia. Izan be, kea aldatu leiteke. Barriztu, zein desegin. Baina, Bajorean itxasoan aurrera
egiten dagoen bitartean, hau da, herriak denboran zehar aurrera egiten dagoen bitartean, beti urtengo da aukeak, beti urtengo dabe ikur barriak, herri bizi baten adierazle, eta herri nortasunaren erakusle. Izan be, kea baino garrantzitsua da baporea, herria. Eta garrantzitsuena, tripulazioa, herritarrak, lehengo eta oraingo ilorretarrak. Bertan jaiotakoak eta kanpotik etorritakoak. Eta baita, kanpoan daukaguzen ilorretarrak Joseba bera lehen. Dagoen artean gabi ilorretan josten, nok bere kolorea emonaz. Herrin dantzagiri bada, ilorreta da bat. Eta bandera dantzatzeko piezari bada, agintariena da bat eta bakarra. Ipini daigun dantzan plaza. Ipini daigun dantzan gaur danan artean osatzen dugun bandera erraldoi hau. Danok dantzari, danok agintari. Danok herritar, danok bandereru. Egin baigun dantza, ospatu behar.